kontau, topa, jendia jakiteko, zer nolako jatetxe da, no taberna da, no zehaz kizese aukerak ematen dituzuen. Nasketa bat bezala, oh, juntzaitezke reserva egin ez afaltzera edo bazkaltzera, baina baita ere dakagu barra bat, non juntzaitezken ba, zerbait pikatzea, zerbait azkarra, edo mitxela da bat, informala, atzera, hori da, bai, bai, bai. Guk, gure jatetxea da superinformala. Osa, joten geha ondo pasatzera, eta ondo jan eta ta eratera, batez ere. Hori da, ni jendia galdetu da, topa hori nola da, nola da, ni jendia hemen guai ulertzeko pixkat, ja, elkano txiki badago bak eta jan pixkat ola informalago elkano, ez dagoen informalago, bai. Pixkat, adurizekin duen pixkat bai. Idea horrekin, ez bai, da? Bai, jatetxe kanaia, jatetxe hori da, kanaia. Divertigarria. Ona, ona. Bueno, eta esan dezula, Michela da, eta ez dakize bakin Mexikoko errezetak eta gauza berezi dexente sartzen dituzula, bai, ez da? Bai, hartzen ditugu Latinoamerikako platerak eta juntatzen ditugu, ba, hemengo osagaiek edo alderantziz. Hemengo platerak hartu eta hango osagaiak jartzen ditugu. Vale, eta jendia zetortzea gehiago. Hango errezetan bila hemengo osagaiekin, hemengo errezetak hango ikutuakin. Ba, Latinoamerikara asko etortzen dira. Eta vale. Gehienetan esaten dira asko gustatzen zaiela gure pixkat nasketa, ez? Vale. Eta batez ere baita ere Donostiarra asko etortzen dira. Groseko auzoan gaude, eta hango bizilagun asko etortzen dira beti. Bikain. Bai, bai. Eta bueno, eta gutz austarrak eta leku guztitatuak. Bai, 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 bai. Ia esan groz ez etxan partu duen, ze leku eharra gauden jateko, bai. Eta danak berritiak, nobedadiak inda gauza txukuna, bai, ez da? Ze ambiente gotea guain ebai grozen, eh? Bai, utu ez arratzalde batian dan poteua eta jendia ja, bueno, eta adibili bihartzea, erreserbatzeko maiak eta bestelatzea leku gabe gelditzen zea, bestela leguri gabe. Hala da. Nik uste izan dela baita ere pandemia eta gero hasi dela pixka torrela gehiago mugitzen. Bai, ez da? Bai. Bai, ni uste da mundu guztia bazekin segundu itezian gauzak eta ja utzi diguenian katiak pixka taskatuta. Bai, goxatzea pixka da, notatzen da, bai. Notatzen da. Bueno, eta bertan, zer da arrakasta gehien dakana etxian adibidez? Topa tabernan. Guakamolea, pila bat ateatzen da. Eta jartzen dugu, jartzen ditugu instruktore batzuk, ikeatik hartuta pixkat. Bai. Eta jartzen dugu ba, horrela molkajetea, eta aguaketarekin, eta bai. Jartzen ditugu ondoan ba, tipulina eta zilantro eta hori dana, eta bai. Gero ba, pixkat jendeak jolasteko, ez? Eta bakoitzak nahi du nahiteko. Eta bakoitzak bere neurrira betetzen bai, du guakamolea. Bai, bai. Ona, ona. Hori izango, bai hori adibes zilantroan ondo da, osea, digo batzuk da, ni bai eta ni ez, da orduan bakoitzak bere bai, eitia, ez da? Bai, da orduan bakoitzak nahi duna jartzea eta listo. Ona.